Milaka kilometro daude gure artean. Herrien arteko harresiak altxatu dira. Teknologiak besteengandik isolatu gaitu. Ez aldoa dena azkarregi. Gaztea gara, hizkuntza desberdinak mintzatzen ditugu. Hizkuntza gutxituetako hiztunak gara, eta aniztasuna da batzen gaituena. Horregatik, 2020ko irailaren 6tik 9ra, hizkuntza gutxituetako hiztun gazteen 3. topaketa egingo dugu Gasteizen, Euskal Herrian. 80 gazte elkartuko gara bertan, 4 egunez, 24 orduz, elkarrekin ikasi, partekatu eta gozatzeko. Goizetan, Euskal Herriko Unibertsitateko udako ikastaro ofizial bat egongo da, parte hartzaileak hizkuntzen bizi berritzean trebatzeko. Arratsalde eta gauetan, elkar ezagutzeko eta ondo pasatzeko ekintzak. 11 gara, bazatoz?